Hau izango da mendi jardunaldietako azken ekintza. Eta berezia izango da, alde batetik bere edukiagatik, emakumea eta mendiko kirolak. Eta beste alde batetik, ekintza honekin Deporrek lehenengo aldiz parte hartzen duelako martxoaren 8ko lantaldean. Eta lantalde honen helburu nagusia, emakumeen eskubide eta feminismoa aintzat hartzea, eta dagoen diskriminazioa eraldatzea. Orduan, beste barik, boskote, nahi duzuenia, zuei eman gotzuet lekua. Mesedez txalo bero bat. Mutilarteko neska bat. Eta bat ezun, gero arrokara junez eta horrek hartzen ziren gazteizko lagunekin eskalatzera jun, eta batean bai mendizaletasunera eta gero eskaladari bideratzen, ez? Eta gero ja Gasteizen errokodromoak sortzen hasi zirenean,